Nola instalatu gehigarri bat Mozilla Firefox nabigatzailean. Lehenengo, Mozilla Firefox nabigatzaileak ireki. Ireki ondoren, menuan tresnak aukeratu. Eta han, gehigarriak. Hemen agertzen diren, une honetan dauden gehigarriak. Bat eskuratzeko, eskuratu gehigarriak. Eta nahi dugun gehigarriak hemen bere biltzailean idatziko dugu. Gure kasuan, zuzen. Behin bilatu ondoren, gehitu Firefoxera sakatu. Instalatu orain. Eta bukatzeko beti eskatzen dugu berrerabili Firefox. Honekin, zuzen Firefox barruan instalatuta geratzen da.